Inigo Magunagoikotxea, Gernika Lumoko turismo zinegotziak Alaitz Etxendia, Bizkaitik Fundazioko zuzendari orokorrak eta Amaia Gartzia, Gernika Lumoko turismo teknikariak, Gernika mundu mailan eta turismoa bultzatzeko bidean jomugan jarriko duen web orri berria eta esku orri berria aurkeztu dute. Webaren kasuan 3 ardatz nagusi jorratuko ditu web atari berriak. Bombardaketa, batzarretxea eta Gernikako azokak. Eta Gernika mundu mailan erreferente bilakatzea nahi da turismoa planifikatzerako orduan. Esku horrien kasuan 22.000 ale banatuko dira eta tradizioa, transmisioa eta Gernikar izaera azpimarratzeko irudia aukeratu dute. Gernikako arbola ardatz nagusi modura hartuta. Estugart eta Fiturren turismo azoka nagusi hauetan 2 ekimen berriak aurkeztuko dira. Web orrialde berria eta zelan ez esku horriak. Gernikako turismo alorra bultzatzeko. Lehen aldiz gainera, alemanieraz ere izango dira esku horriak. Gure asmoa da gaurko honetan, turismoko 2019ko Gernikako kanpaina aurkezti. Horretarako 2 elementu nagusi aurkeztuko duguz, alde batetik, Bizkaitik Fundazioak garatu daben web orrialde bat, Gernika Turismo dituriko web orrialde bat, ikusko dugu moduen oso elegante gatuena, eta beste alde batetik, Gernika egongo da turismo arloko feria ezberdinetan, Gernika Lumo aurkezpen horri moduen erabiliko dugun esku horri edo liburuzka bat aurkeztuko dugu. Sarrera moduen, apurreko katzeko danok, 2018ko turismo aldeko turismo arloko datuak emongo dotez. Esan 2018 turismo aldetik Gernikarentzako positibo izen dela, Gernikako aktibo turistikorik nagusi izena dela batzarretzie bertatik 150.000 bisitari pase dire, baina honez gain, azpimarratzeko da bai, bakearen museoak dekone proiektzioe. Aurten 51.000 bisitari baino gehiago edukidotzuz, eta horrek suposatzen deu, iaz baino 3.000 bisitari gehiago. Eta azpimarratzekoa da, azken urtietan bakaren museoak daroan joera hau. Turismo bulegoari dagokionez, esan aurten 78.000 bisitari pasa dire turismo bulego honetatik, euretatik 20.000 taldeka etorri dire, eta suposatzen dugu honeko 22ko igoera bat iazko datuk asko alderatute. Eta atzerritarrai dagokienez, 78.000 horretatik 30.000 izen dira atzerritarrak, eta esan Euskadi mailako joera bardina aurkitzen gadela. 30.000 horrek izen dire, 2017koak baina honeko 1,5 gitxe gora gehitxu hau. Danok dakigu moduen eta danok eitzen dugu moduen gure bizitza pribatuen, bidei bat eitzie ez da bakarrik bidaia azitzan maitzen dien egune, baizik eta normalien aurretik planifikazio handi bedakar. Eta gu bizitatzen gaitzuen turisten kasuen bardine gertatzen da, ezta? Horraitzik guretzako gaur aurkezten dugu zen 2 elementu honek, bai web orrialdi eta bai libuzka edo esku horri hau oso importanti dire. Guretzat oso importantia da interneten posizionamentu egoki bete eukitzie, gero eta mundu mailan gure ezagutza maila handizagoa izen da izen, eta alan turistek behin gu ezagutute, hori dela lehenengo duzie, etorri alizateko ezagutu egin behar gaitxuela, eta behin gu ezagutute etorri alizateko. Horregaz, guretzat horreitzi da oso importantik gaur aurkezten dugun web orrialdi. Guk parte hartu dugu atal baten, hau portal web ala, turismo portal web lagundu dugu egiten Gernikako udalari, elkar lanean ibil gara hilabete batzuetan, uste dugu gauza polit bat geratu dela, eta jakiteko pitibet gura aurkezpena egiteko Bizkaitik zer egiten deuen, ez da? Guk egiten duguna da, oindala 10 urte, sortu gintzezan Bizkaiko Foru Aldunditik, gara fundazio bat, eta gure helburua da laguntzea bai mankomunitateari bai udaletzei, Bizkaiko udaletxe eta mankomunitateari modernizazioaren bidean. Zelan zerbitzu teknologikoak ematen. Eta hainbat zerbitzu dekoguz, udaletxentzako, Gernikebe beste zerbitzu batzuk daukaz,
eta besteaz beste, web orriak egiten dugu. Honetan, Gernikako udalak, esan jozkun, eurek eukin deurie ataltzu bat, web horrian, baina zau zer, espezialagoa, esan duen moduan Inigo, zabaldun behar gara mundura, ez da, eta bidai bat egitarakoan, jenteak kontsulta iten deu ja web horria, eta danagaz datoria orain herrira, ez. Guretzako izenda hori bat, eurekaz lan egitea, asko ikasi dugu, ze, Gernike dana bizkaitar batek ezagutu behar dugu, baina gehiago ezagutu dugu web horria egiterakoan. Esan duten moduan gure lana da laguntza udalei. Dakizuenez, Bizkaian udaletxe asko dauz, batzuk txikitzuek, Gerniken kasuen, baliabideak dekiez, bai beste batzuk ez dekiez. Orduan, gure helburua hori da, eskutik hartu eta pentseta dugu biztanle bat, bai hemen, bai fiken, aukera berdinak eukin behar deuzela, ez da? Dana berdinak, eta hori da gure helburua, ez geratzea herri bat txikia dalako eta ez deko zelako eskubiderik atzean, ez? Hori da gure helburua, eta bai honetan eta beste asuntu batzuetan laguntzeko gauz. Ja teknikoki, berak Inigok azaldu ingo dotzue hobeto, Inigok eta Amaiak zertan datza konteniduek eta, ez da? Baina, bakarrik nahi dut esan, teknikoki webgune HTML5 eta CSS 3 tresnakin eginda dagoela, azken estandarek web horrietan estandekekin, eta, responsitala, aldozuela ikusi mobiletan oso ondo webgunea, eta 4 hizkuntzetan dauela eginda, esan duenez Inigok, azkenean, kanpoko jentea etorten da, eta hizkuntza guztietan ipini behar da. Orduan, frantsesez, ingelesez, euskeraz eta gaztelaniaz dau. Guk ikusten dugu hau leiho baten moduan, ez da? Azkenean, leiho bat mundura, da gure sarrera munduan, Gerniken sarrera munduan, baita Bizkaiko sarrera munduan. Azkenean, Gernike herri oso importantea da Bizkaian, eta pentsetan dugu, azkenean da errepresentate bat Bizkaikoa munduen, ez? Orduan, guretzako hau egitea eta ondo geratzea, ez da bakarrik Gernikentzako, baita ere Bizkaitzako. Google Trendsen egiten dugu bilaketak Gernika hitza eta motivazioa, bidaiaren motivazioa eta herri honeri buruzko informazioa zenbat nondi bilatzen dan, eta horrek ematen duzkuzen datuak da, Espainia normala, hori danak pentsako genduen, Espainiatik bilaketa dauzela eta Europa mailatik bai. Baina ezke topa dugu bai, Japonen egiten direla bilaketa Gernikari buruz, Australian, Argentinakoa, igual normal hau da, Euskaldun asko dauz Argentinan, baina Estatu Batuak eta Kanada bai. Hor ikusten da, merkatu potentziala direla, gero Bizkaira etorteko eta Gernika bizitatzeko. Eta eurek bilaketak behin bidaia planifikatuta, eure bilaketak non egiten daue, geure web horri zen. Horregaitzita hain garrantzitsu eta gure dotzat eskerrak emon, Bizkaitik eri, ze estetika aldetik eta aparte alde teknikoak, estetika aldetik nire ustez, egin dabila bihar bat benetan goraipatzeko. Bigarren elementu, bigarren nahi dugunek aurrekostu da, liburuzka hau. Liburuzka hau zen nahi dugu izetie, baina duguna da, Gernika Lumoko aurkezpen horrize edo izetie. Ikustu moden, liburuzka hau, Azikako tiradia 22.000 aleko izango da, 5 hizkuntzatan eta dugu, euskera, gaztelera, inglesa, frantsesa eta lehenengo aldiz alemanez batako dugu, eta esan espeduguna da, atzerriko ferizenatan egotie. Gaur bertan aurkeztuko da Estugarreko ferizen eta datorren astien aurkeztuko da Madrileko Fiturren.
Folleto honetan, ez dugu astu bier, Gernika eta edozein toki bizitaten dugunien, bizitarizek gatzen dire, bai ikusten da benagaz eta bertako jentiegaz. Eta hori, bertako jentien izekerie, da gauze gupe inkestetanetan eurtu dugune, Euskaldunok izakera berriz izatekogu, eta Gernikarrak Euskaldunakin geure nortasune eta izakera edo bizitzeko modu eukiko dugu. Hori zela nahi zen dugu potentziatu, kasu honetan, kanpaina honetako protagonistek eurek Gernikarrak izeten. Horretarako, hementzeko gaurko honetan, gugaz, zer espertika, mila artetxe eta taiz beharez, eta eurek izen dire, kasu honetan, liburuzka hainbat eta hainbat edizetan eta aurkezten dugunien, eurek izango dire gure embajadore.